Gaur ikusi zuenez, egun gara umiekin eskolara, eta eskolara joan bainoren eitzen itxue olako eitzen dabe korrika buelta batzuk imidabe, ez dakit zenbat egunetan imidabe, ez dakit zenbat buelta orduen. Egun bako eitzen dabe batzuk, buelta batzuk. Orduen gaur egin ditugu 4 edo 5 buelta umiekin korrikan. Eta gero, etorri gara etxera, eta nagoen sukatatzen indaba batzuk, atzogarren itxuzela beratzen. Eta gaurko plana da uste joan bidarela amaren ama dago gaixorik etxien da zin da mugidu asko, orduan joan gara bera laguntzera inbida oso zer jardinen. Eta gero bai emon mitzegu jateko, orduan emogotzete zen da jaba plater bat. Eta hori da gaurkoa, gero gaurkoa. We just around the world. When I get back I'm gonna have diamonds and pearls all by myself. All by myself. All by myself. All by myself. I didn't have no one to help me, had to do it all by myself. Bueno, azkar hostin ikusiko pelikula bat, iten duket ordu bat edo, kirola itxeko, dutxatzeko, eta jo minaz umen bila. Eukia bela igerilekuen klasiek, eta lauterrizitan ego minazan eurek hartzeko. Itxasne bai etorriko da, eta gero uste goizela faltzera hortik. Now I'm on the farm, boys, and I'm doing time all by myself. All by myself. All by myself. All by myself. I didn't have no one to help me, had to do it all by myself. No, hemen itxaitzen umiek ateratzi igerilekutik, eta itxasne bai hemen egon biza, baina ez dakit dagoen. Bueno, agertuko diedanak. Heldu gara etxera, baina itxas dakit dagoen. Segona zen itxaitzen 20 minutu edo, eta ez da agertu. Joanaz bueltatzen batera kotxez edo topa, ordan itxasne galdu da, ez dakit dagoen. Ia topatzen duten. Bueno, baiatzi ostegin Facebookera, dagoela itxasne dagoela liburutegi zen, jundala ara interneta daukitzera. Eta ez dakit, ni pezaten eban jaso ze pasau jakola, ez dakit ze pasau jakoan eta segatxik helduan egin berandu eta ez dakit segatxik helduan egin berandu igerilekura, baina bueno. Hoxe, noie bere bila eta bera kontako esku ze pasau dan. Bueno, itxasnea batzeko kotxien. Ez dakit ikusten gar. Haitxak hartu dago. Jo, ene! Zerako bueltak itxasnea hartzeko, benetan. Konta. Jo, tio, galdu lentilla bat, eta eneuen ikusten ondo eta zina zen plan mareetan, orduan esan do, joango naz etxera, ze bestela mareako naz gehiago eta gongo naz txarro, nontaren naz korrika etxera, korrika egiten, naz mareetak, ez ikusteko txarto. Eta pentsetan bidean topeko tela sabikotzean, bai ez dut topu, eta orduen baldu naz berandu piztinara, eta heldu nazen erako gureak joan dira. They all full of pep. I can take care of them, I don't need no help. And I'm by myself. All by myself. On the short of sail. You'll be so bound. Take my advice, or you curse the day. Start rolling down. Take it again, Drew. All together now.